honetan, aste honetan bertan, aitortza jaso ondoren, Memoria Demokratirako leku izendatua izan da eta. Espainiako gobernuak eta Irungo udalak gonbidatuta, gure historiaren zati garrantzitsu hau gogora ekarriko dugu ekitaldi honetan. Memoria Demokratirako leku izendatua izan berri da zubi hau. Eta horregatik, eta hasteko, estatu idazkariari bereziki eta Espainiako gobernuari eskerrak eman nahi dizkie. Iritsi da eguna eta hemen gaude plaka erakusteko eta dagokion ekitaldi omenaldia ere egiteko. Gurasoak seme-alabak eskutik helduta, atzera begiratzen, korrika, oihuka, negarrez, beldurtuta. Ahaztu behar ez dugun denbora baten oihartzuna. Hori hemen gertatu zen, Irungo muga honetan, eta zubi hau horren guztiaren lekuko izan da. Plakak hori gogoratuko digu hemendik pasatzen garen bakoitzean.